Haragi odoltxuz, hanpatu hormagailu ireki hotzetara heldu zen, eta han 20 libera edo 3 euro doientzat, bat azta bestea unki, paper uhermez estali 4 ardiki zatiko kasa baten eskuratzeko aukera eduki zuen. Merke eta on. Kasaren atzealdeari begiratu eta zitzia Zeelanda Berriko zelaietarik zetorrela ikusi zuen. 4 haizetara behatu zuen ikusteko ardiki ekoizle ezagunik inguruetan bazenez, zorionez nehorrez. Eta kasa orgaren solaren solan pausatu zuen, baratzeko eta sagarrietako emaitza koloretsuen azpian plantan gorderik. Adizkidearen aideak LB sindikatuko kideak ziren, eta lekuan lekuko mozkinen partez, Zeelanda Berriko ardikia erosten atzematen baldin bazuten, bere barrabasakeriaren jakinean gainean egongo ziren 3 egun baino lehenago barnealde deitzen zen eremuko 4 kantonamenduetako jendeak. Egiaz, beti norbait bazen kukuskan, deabroa zen. Aldion inorrez zegoen. Lasaitu zenean, lurralde australak itxuratzen zituela, besoa luza eta 2 lari zen. Jogurtak 5, ardi gazna, ekatzu honetik, otoi. Badakizu, naka bakarraz euskalduntzen gaituen hartarik. Mila esker. 2 pinta esne, hau zelabela erdietzin duen espeletako piper sakuño bat, garbi errautza, tanpaz pakete bat, ardoa, zenbat, zintxurra patar duzek, hobe 3 botillaren hartzea. Sidi Brahimeko mazeletako maaztietarik 2, eta irulegikotik 1. Denboraz murriz eta zeo-zer ahantstearen fobiari maniltzatua, burutazio nekeetan zebilen orduan adizkidea, salbatua argatik.